Gabon, hemen gare Antroposeko 13. programan. Beti bezala, bitxikeria antropologikoa gaztertzen. Gaurko honetan, komunidade batera torriga. Nun, ezaugarria dan hortzkanpismoa. Ezaugarri fisiko benetan harrigarri bat. Goazen ezagutzera! Kaixo! Gabon! Ba, gabon! Bueno, badakizun bezala, Antropos programatik gatoz, eta zuen komunidadea pixka gehiago ezagutzera gatoz. Gabon, lehenengo galderia zuretzat. Zure izena? Miel Hortze Derreta. Bueno, eta lehenengo galdera da, ezaugarri fisiko hau, jaiotzez, genetikoki heredatzen den zerbait da, edo denboran poderioz garatzen zoia zen ezaugarri bat da. Bueno, ni hemen jaixo nintzenetik olaxe da, no? Ola bizi nahi da, netzat nunduko normalena. Ezaten nahi dut, gora agina, gora agina guga, eta, bueno, zirmaz, eta hori, bai, bizkete erosak gartzen nahi nahiz, herri osue behire da, eta ba, hori, ba, genetik udala esan eta guretzak nuko normalena da, ezta? Eta bizitza normala itzeko arazoik edo oztopoik ikusten duzue zuen hortzkanpismoa dela eta? Bueno, txiki-txikiletik ikusi berri zin dugu beste bizimolde bat ematen, ezta? Beste bezirketa bat eukidu. Adibidez, ba, erateago orduan da, ba, la, emberri zin dugu ez momentu batuta eratiei eta kutsari jibiltze dugu edo beste tramankulo batzuk. Eta erretzi ere, bueno, ez ba, nahi izinezko errelezke baino ez da bate erretxa, erretzie. Eta guel, muzutik guel, zorka, hortzetako zuluek eta, bueno, gure arazotxuk ez, unduko zaukili izkena, ba, behan arazotxuk. Baina, bueno, unduko normalena da, hau, da gaina ere oso ondo batek gula uste nik. Eta eratian eta, adibidez, hori zegaitxi lagatzuen eratiai. Bueno, hori ontsa ikusi gozu. Errez ikustea, errez. Iko. Dugu, ezina. Ezina. Horuma, txarriak. Onuz gatu zoin. Zure izena zein da? Neri Hortzitarte dikera bastai. Hortzitarte. Eta Hortzitarte, galdera da. Zuen berezitasun bitxi, berezi hau, estetikoki zela baloratzen dozuzuk? Horre, nik eta nik ustot, eta nire zenien ari da erroekin, guretzat oso positiua gara, ez? Izan beba, guri ez dozko gaur iso gaur rengo modeluak eta publizitatia eta kontu horrean, ez? Nire ez pilo guztain jat, nire ez pilo asko guztain jat. Eta nire ez pilotik anpo be, ba, bueno, nire komunidea korpe isek, nik esango nire akarregarri isek diala, beti beka aginan arabeaz. Ja, bale. Eta danok hemen jaio otakoa zateo? Nire itxa adibidez esan ez da bertakua, bera diente maiortik etorri esan aginara, bera Jose Luis Enpastez, eta... Eta hanbe, dintre maiorren be, olakua di, eh? Hanbe, bai, nio, bizitxan junez familizia eta bizitxatea nuizuetxe eta olakua, eh? Oso ondo, ezkerrik asko, Enpastez, esan da zuzu. Hori da, Enpastez. Oso ondo. Bueno, eta... Hostiko, bai! Bukatzeko, azkenengo kuriosidade bat, zure izena zein da? Ni Mireia Aginabarrena. Mireia, kuriosidade bat, eta zuek... Patxuak eta morreuak eta zela matzen dituzue? Ba, normal. Aha. Normal. Bueno, baina, bada espada, duda izpirik ez gelditzeko, demostrazio txikiren bat ditzeik bai? Ingo, bai. Inferno txiki herri handi. Hortzitarte, orduan, konta egon zu pixkat. Korte... Ez? Ja. Bueno, eta... Guretzat hau, duda barek, plus bat da, mierda, fanin. Enpastez? Ni jo, enpastez. Si, zaukaz? Hau, guretzat,
dizut, zei!